Gogoratu lehen partzelatik buruntzarituko dela, bigarrenetik Etxeberrieta eta hirugarrenetik Sorabila, bai, segan gaurkoan kirol bakarra dugu, beste jardunetan gehiago izan dira, baina gaurkoa luzeagoa denez, bakarra esan beharrik ezago, bidean zehar edo jardunean zehar joatu animatzen, ez esan berri baina. Tengo carga pega. Ya, le trago acá, pero eso no hay. Pone hondo y lo hay. Hasta ahí, Hace de vaya. Allí al sol. Ahí está, aquí no está el sol. Eta Mikel Espeña esatuta, Quinta, sexta, ez esatu nuen. Ez azkateaz garri gorra goik, Azkeneko bukatzen, Mikel. Azkeneko pikina, falta. Atzetik berra izan imau nahi, honi ezaio ikeragarri falta ere. Erdia baino gehiago egina ditu eta Sorabilari pixkat gehiago agian falta zaio. Eta oraintxe bertan bukatu ditu Mikel bere lanak eta momentu hontan bertan jada jasotzen hasia dira Jaxu eta Edurne urrenez urren gogoratu bipile egin beharko dituztela eta gero aurkako epaileak emango du bukatu duten lanen Mozku bildu eta bipile egin. Eta momentotan Etxeberrieta gero bukatu berea eskuari beharreko ben eskuakin eskulatza izan, ondo zaildu gauak. Eta gero bere egin marko dut bipileatxo egin marko dituzte. Eta Sorabile ez zailo asko falta baina azkeneko izpiak bai. Azkeneko planxa bera sola, azkeneko kontrako zain ez ematen duen bilekoa eta... Vale. Mateo. Esquinho que está.